gure hizkuntza trepakotariko bat da. Horrez gain, guk txikitatik etxean ikasi duguna ere bada. Beraz, oso garrantzitsua da guretzat. Momentu honetan ez dago oso egoera honetan. Izan ere, galtzeko arriskuan dago, eta horrela jarraituz gero, desagertu egin daiteke. Horrekin batera, gure kultura ere desagertuz. Hori dela eta, hizkuntza horrenetatik atera behar dugu. Eta hizkuntza honetan, pentsatu, jolastu, pintatu, ikasi egin behar dugu. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaia gara. Borroka hau, ez da pertsona gutxi batzuen bakarrik, denona baizik. Horrela, gure ondorengoek euskaraz hitz egiteko aukera izango dute. Gara euskaldun, guztiok anaia gara. I speak Basque. What's your superpower? Hitz ezberdinez bat bera.